Kaixo, Gorka Azkarate naiz eta bueno, hemen ator horrengo bidalketarekin kasotan seia jardueran gaude eta jarduera honetan esan zaiguna da, adimen artifiziala informazio bilaketarako nola erabiliko genukeen pixkat aztertzea eta horretarako jarduera bat egitea. Kaso honetan, bideoen helburu da pixkat erakustea, nola egingo gintuzken informazio bilaketak egiteko promptak nola idaziko lirateken, eta ondoren pixka bat bilatzaile edo tresna ezberdinak erabiliz informazio horren egokitasuna eta fidagarritasuna zenbaterainoko den pixkat egiaztatu edo nola inditeken kontraste lan hori. Aipagarria da esan beharra dago informazioa bilatzerako orduan pixka bat ia urte batzu dauzkagunok horre bilakaera bat egon dela, ez? Gure garaian haseran ikasi genuenean ointala markada batzu, informazioa liburuetan zegoen nagusiki, ondoren interneten sarrerarekin, pixka bat informazio guzti hori virtualizatzen joan zen, eta azkeneko urteetan pixka bat ja bilaketa horiek eta zehatzagoak egiteko aukera dago, eta adimen artifizialaren laguntzaz informazio asko gehiago eta osatuagoa aurkitzeko aukera dago. Edozein kasutan, aipagarria da, informazio asko eta ahalmen handia bai adimen artifizialak, baina pixkat bilaketa horren egitaritza eta hor iragazki lan bat egitea pixkat gure esku dagoela oraindik ere eta horrela egon dadila aurrean zen ere. Orduan, pixkat lehenengo aztertuko duen tresna izango da ChatGPT. Eta nire kasuan esan dudan bezala, mantentze elektromekanikoko irakaslea naizenez, jarduera moduan kojinete bat nola aldatu pixka bat, horren inguruko informazioa aurkitu nahi dut. Orduan, lehenbizi, jarriko bani honik hemen ChatGPT-ri, kojinete bat zer dan, hori ere esango liake. Nik kasutan nahi pixka bat, gauza zehatzago bat bilatu nahi dut, jarduera baten garatzearen inguruko informazioa nahi dut aurkitu. Orduan, lehenbizi jarri duen esaldia, edo pronta izango litzake, nola datuko nuke kojinete bat transmisio ardatz batetik. Eta berak eman dizkit, zenbait azalpen, kojinete bat ardatz batetik ardatzea ez alan erreza, baina egin daiteke tresna egokikin, eta hartan diz, eta beharrezko tresna eta materialak zehaztu izkiten lehenbizi. Ondoren segurtasun eta prestaketari garantzia handia eman dio, piezak nola desmontatu, nola garbitu, ardatza eta kojinete berriaren instalakuntza, eta proba eta montaketa. Egin dit pixkat, esan ezagun, modu orokor batean, prozesu horren pausoak azaldu bizkit, ez? Eta, hori ondo daiteke, edo abia puntu moduan, ontzat eman dezakegu. Baina, berak ja, ematen dit, nolabait gehiago zehazteko aukera, edo nolabaiteko sakontasuna bilatzeko aukera. Nahi baduzu, esan zein makina edo bilgailu mota den, adibidez, bizikleta, traktorea, autoa, tailer makina, eta orduan, pausoak zehatzago azalduko bizkida, eskaintza hori egiten dit, ez? Eta ni jarri diotena da, torno konbentzional bat egin dudana testu ingurua pixkat gehiago finkatu, ez? Torno konbentzional batez ari naiz, eta testu ingurua kokatzeko, erdi mailako mantentze elektromekanikoko irakaslea naiz, eta ikasleekin landu nahiko nuke jarduera hau, hori jarri diot, ez? Eta berak egin duena da, lehenbizi eman dizkian pauso horiek gehiago zehaztu, ez? Ia pausoak edo prozesu hori, makina zehatz horri, kasuntan torro konbentzional horri, zehaztu du prozesu hori makina horrekiko, ez da? Orduan, makina torro konbentzionala dela kontuen hartuta, eta horretaz gain, nik esan diodanez, ikastetxean lantzeko jarduera bat ari nezera prestatzen, eta ze ziklotako irakaslea naizen, orduan ja, helburu batzuk zehaztu dizkit, ez? Jarduerarekin zer nahiko nukenik lortu ikasleekin? Helburua, ikasleek torno konbentzional baten transmisio garratzaren funtzionamentua ulertzea. Kojinete edo errodamentu baten zeragina identifikatzea, kojinetea segurtasunez eta zertasunez horrezkatzea, eta tresna espezifikoen erabilera, traktorea, prensa, sire tresna, eta praktikan jartzea, ez da? Orduan, aurretiko ezagutza batzu daude, material eta tresneria ia zehatzagoa da, eta lanaren urratsak, esan ezagun, modu zabalagoan azaldu bizkit, ez da? Eta hori guztia gutxi balitz, ebaluazio irizpide posible batzuk proposatzen dizkit. Gero ikusi beharko da, horiek ontzat emango ditugun, ala ez. Baina gutxienez, abia puntu bat badaukat, ez da? Orduan, ondoren, ia esaten dit, nahi bat duzu, presta ditzazuket, fitxa didaktiko formal bat, PDF formatuan, egitura hau guztia agertzen den, ikasegin zuzenean lantzeko moduan.
ia prestatuko lidake, esan ezagun, lan tresna bat oso erabilgarria, ezta. Eta, claro, guztia oso ondo dago, baina ni ere lasai geratuko, pixka jakin gabe berak nundik atera da informazio guztia, ez? Edo zein iturri erabili duen, nundik egin duen tira, jarduera hau osatzerako orduan. Orduan nik esatu diot, posible da eskatzea bilatzaileari edo tresna honi, informazio iturri ofizialak zerrendatuko zenizkidake, hau da, nundik atera duzu informazio hau guztia, ez da? Eta bai noski, eta bueno, informazio iturriak edo informazio nundik lortu duen ze iturritatik hori zehaztuko ditu orain. Europako eta estatuko estandarrak, hau da, arautegi zerrenda bat egin bat dit hemen, makina erramitan ingurukoak eta arau orokorragoak industrialak, eta ondoren fabrikatzaile teknikoen informazio iturriak, SKF, FAG, NSK, bizkat hemen gainera linka daude, beraien SKF ekoizlearen adibidez katalogoa dago hemen, FAGen beste PDF bat informazio askorekin, eta hortik tira egin du. Orduan, bueno, informazio iturriak fidagarritzat joen itzake. Hauek mundu mailan ekoizle, liderra direlako, ezta. Eta gero, kogineten inguruko informazioa bai, baina nik eskatu didana da, esan ezagun, ezagutza hori, klasea transferitzeko jarduera bat prestatzea. Eta hortarako, informazio iturri bezala edo baita ere bera elikatu da Hezkuntza Ministerioak, Hezkuntza Sailek emandako, nolabait kurrikulum ofizialetatik eta zikloak konkretuki dauzkan behar eta eskaeretatik, ezta. Horrez gain, teknikare aipatzen duen, informazio iturri bezala, eta teknika izanik mantentzen mekanika eta industria 4.0 arloko proiektu berritzaien erreferentzia bezala hartzen du teknika, beraz. Ez hau ChatGPTen teknika hor kokatuta egotea ere, ez da untzaren gauerdiko ez dula, ez da. Bestelako eskuliburuak eta segurtasun aldetik, hemen segurtasun arloa landuko duten bestelako gida bat, ez? Puntu honetan ere, eskaintzen dit, laburpen fitxa bat egitea, PDF formatuan, eta, pixka bat iturri guzti horiek zerrendatuz eta bar. Orduan, nik uste dut, berak eman didan informazio eta jarraitu dugun, pronta gerozta gehiago zehazten joatearen ondorioz, lortu dugu hor jarduera ondo zehaztea, eta gainera, bera zertan oinarritu den jakitea, ez da? Beraz, ChatGPTek emandako erantzuna, bontzat eman dezakegu. Beste tresnatzuk bauzkagu, Copilot, Gemini, Perplexity, eta egitako beste bat ere landuko dugu pixka bat, edo azalduko dugu. Gehien bat, ez dalako txarra izaten alakoetan, beraien artean kombinatzea, edo bestela beraitako bakoitzak emandako erantzunen arteko kontrastelan bat egitea, ezta? Orduan, adibidez, Perplexity erabiliko dugu, eta kasu honetan Perplexity nik jarri diotena da, ia pronta zehatzagoa jarri diot. Ez da, torro konbentzional bateko kojineta aldatzeko jarduera bat antolatzen nabil, mantenze elektromekaniko irakasea naiz, erdi mailako zikloa da. Jarduera hori egiteko informazioa behar dut. Orduan, hemen ja pront zehatz honekin, berak, batetik, Perplexityk, eskatu gabe, informazio iturriak hemen ja aseran jarri dizitzen zu izan, bere ezako, ez? Ekin berruntzen logiko, makinarien elektronikako, ibakeko txostenak, Eusko Jaurlaritzako beste txosten baten unibertsitatekoa eta Ibakeko bengaritza teknikariaren txostena, ezta? Orduan, berak ja iturri hauek kontuan hartuta, egin didana da, jarduera orokorraia zehaztu pausez pauso, emerkomen dukena orain, hemen izaztuako pauso hauek eta ChatGPTek emandakoak, berain artean ez bertasun dauden, pentsatzen nahiko antzeko izango direla, baina ilan hori merko litzake, pixkat, elkarren artean osatzeko, edo zerbait arraro somatu ezkeo oso desberdina baldin badira, hor, guk iragazilan bat inbarko dugu eta hautaketa prozesua hasiko gendu, ezta. Segurtasun neurriak, baita ere aipatzen ditu, eta bar. Orduan, bi tresna ikusi ditugu, eta prompt zehatza jarrizkeo, baina noraino iristeko gai diren. Oraindik pronta gehiago zehaztu genezake, makinaren inguruko dimensioa jarritzakegu, edo ze motatako kojinetea da, eta pixka oraindik ere zehatzago jarri genezake, baina ikusteko bintza berdin potentzialitatea zeintan, eta beti ere bizatik galdu gabe,
gu irakasle bezala, irizpide batzuk izaten jarretu behar dugula, eta pixat iragazkidan hori gure esku geratuko dela, iragazki eta kontrastean hori. Eta hori izan da guztia, seia, atarari dagokionez, mila esker eta hurrengora arte.